Lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, hasi aurretik segundutxu batzuk lapurtu nahi dizkizuet, eskerrak emateko nireak zareten jarraitzaile guztioi, euskaraz dakizunei eta ez dakizunei ere proportzio berdinean izan ere zuek gabe kanala. Ez dezer eta euskarazko kanal bat izan da dituan jarraitzaile guztiak, zuek gabe, kanala ez dezer, ni ez naiz ezer. Eta hemen dakarkizuet Overwatch apurtxo bat eta gero saiatuko gara. Gero irekiko ditugu zenbait kutsatxo. Bideo gehiago ekarren nahi nituen kanalean, hau baina askoz ere lehenago, baina arazoak izan ditut OBS-arekin grabatzerakoan, beraz espero dut bideonekin arazorik ez izatea. Beraz, bagoaz apur bat egur ematera partidatxo azkarrekin. Zer moduz moldatzen garen. Eta zuzenekoak egiteko gian apur bat aurrerago egingo dut. Baina bitartean uste dut hemendik ondo gongo garela. Vale. Bitartean eskaramuza bat denez baren heltzen dugun pertsonaia berdin zaigu. Baina bueno, ere esan behar dela Overwatchen 3. urteurrena dela. Eta kainaren 10 arte uste dut. Gauzatxoak egongo direla, arkade moduan urterreun bakoitzeko kutsatxoak izango dira, baita Halloween egunekoak. Eta ez du sorte askorik izan zentzu horretan. Baina bueno, behintzat auker hori badago. Vale. Hartuko dugu esto bat, hartuko dugu adibidez. Mis asuntos, mis reglas. Partidatxoa azkar aurkitzen dugun. Batzuta, nahiko denbora ematen du bilatzen, eta dirudi lortu dugula. Egia den, edo egia zer gertatu den. Vale. México. Vale. Hartuko dugu Mercy. Uste dut garrantzitsua izango dela. A ver. Yo cuidaré de vosotros. Hey, me encanta tu diario. Ojalá pudiese visitar todos esos días. Bueno, gero biratuko dut hau. Ez que bat ere gustatzen beste batzuk kanalean zer esan duten eta jakitea. Osa, lagunak esango balira orduan agian seguraski baina bestela ez. Igual aurrerago defendatu barko genuke. Eta gero gertatzen da horrelako gertatzen dira. Es que oso askar dute kritikoarekin. Oso askar gainera. Mi habilidad definitiva se está cargando. ¿Dónde te duele?
Zuzendatuta zaude, es que... A ver... Kanpora hemendik baina berehala, joango beste batzu sendatzera. Joder. Retirada taktiko, baina... Ni horrela ezin dut. Ya tenéis egiten hor retirada taktiko, baina bueno. Ez gatentzen dena dela bakarrik soporte batekin edo laguntzaile batekin ezin ditu dala hemen ere mirariak egin. Edo daude pila bani... A ver... Mei, gora. Berpizten du gero hiltzen daute. Eta zer gertatzen da Overwatchen gehienetan, bai jendeak ez duela izan nahi... soportea edo... no esango nuke euskaraz. Ez dituztela besteak sendatu nahi, argi eta garbi esateko. Baina gero, galtzen diran partiduak beti, errua, sendatzen ez ditugun pertso. Vale, ba hor sendatu nuen, baina bueno, claro. Bueno, ez denez kompetitiboa, ja horrek, berdin zait. Borduan hemen ondo pasatzeko metorri gara. Eske... pila bat. Claro. Sendatzen esketorri hona. Ezen beste txairekin ez nahiz arriskatuko horra joaten. Gero gaina hiltzen haute... Ba. Dragoiak Mercy jan egin du. Ke daude, ben? Egon behar dira minimo talde bakoitzean bi laguntzaile eta edo bi sendagile hobetu lertzeko. Ja. Se kritiko, osea, heltzen naiz eta jena dena kritikoa. Ja, eske den ezin dut egin. Horrela ezin da, ezinezkoa da, imposible. Imposible. Es que no les deizango... Es que taldeki dei ezin diete zer esan. Horra puntutxo gehiago niretzat. Es que... Ez dune jarraitu talde moduan.
Bueno, agian bai. Bentsat azkenengo partidarako. Ez dut gaztuko sendagien moduan, ez? Viajando a Dorado. Preparaos para atacar. Selecciona la prueba. Jende izango hori, osea, ez. Osea, ere beste pertsona batzuk ere erabiltza gustatzen jende, ez bakarrik sendatzen duten pertsonaiak. Bueno, ez bentsat dago sendatzen duten bat, kaixo honetan Moira. Bagian Ana bat egongo litzateke, ondo. Baina esan dudanez, Mis asuntos. gaur ez nago... Bigarren partia honetan ez dut nahi izan gauzatxoa. Oh, merci, vale. Toma ya. Vale, Moira. Mentzat alde honetatik daude sendatzeko bi eta bar. Moirak ere min egiten duenez, ba, bueno. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, non dago. Vale. Berando ikusi dut. Pasa aurrera. Me están poniendo de los nervios. Ja, bueno, zuri sege zu jartzen. Ez haitu jartzen horrela. Kaka. Ai, guido hori. Proteged la carga. Limpiemos este Guazen. Magriren neskalaguna, edo neskalagun oia izan zena. Vale, bi pikutara. Pues si me trae... Esta es la auténtica realidad. Bentsat bizkanaka aurrera goaz. Los héroes nunca mueren. Aztea berrire Eso no mendik. estaba previsto. Lortzen dugu mentzan lehenengo puntura heltzea. Parece que hemos sufrido un ligero retraso. ¡Salgan de ahí! La carga avanza con determinación. Francotiradora, cuidado. Pico. Orain.
Someteos a mi voluntad. A ver. Dinamita pur bat gora. Kanpora, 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 kanpora. Ojo, es que si metalen... Gauzatxori da pur bat. Putada. Zeatuko bat... Ez, vale, hemen di joan behar gara. Zeatu bat ginen la flankeatzen apur bat. Uf. Vale, behar dugu bizitza. Bizitza hemen da uste dut. Vale. Remendad. Perfecto. ¡La carga se mueve! ¡Todos a bordo! Vale. Mucho mejor. Markatu Macri ez de ser pertsonala. Y esker, merci. Orisa. Bueno. Behintzat aurrera joan gara. Limpiemos este desastre. Eratados. El último orandi falta zaio... Eunok hogei. Kaka. Anima talde. Esto no quedará. ¡No! ¡La carga se ha parado! Animo. Ondo jogatzen duten eta sendatzen zaituztenean healerrak edo sendatzaileak ba eskertzea ez dago inoiz. Mira, azken txampa. Esta me la vas a pagar. La casa se mueve. Os vais a quedar helados. What?
Animo, animo. Es que oso gutxi falta da. Ematen du kristen amorrua. Victoria. Orain, bai, osea, Jugada destacada. eta... Honi. A ver. Merci. Bueno. Bai, beste partida bat jokatuko dugu, bai. Bienvenidos a Baina 20.000 naiz heldu. Ez dute zer ulertzen. Juego para ganar. Bueno, eskaramuza. Gero saiatuko gara gian jokatzen Zariarekin. Edo horrela praktikatu dezaket apur bat. What? Bueno. Feria. Muy buena. Buenas. llegando a Helios. Preparaos para la batalla. Selecciona a tu héroe. Badago. Orisa, Junkrat, Sombra, Reinhardt, Zarya eta Ash. Vale. Juntos somos fuertes. Vamos. 5, 4, 3, 2, 1. Ronda 1. Capturad el objetivo. A ber, zer moduz moldatzen garen naizen Zaryarekin. El objetivo está activo. Ah, vale, barruan nago.
Jarretuko dugu zairarekin. Mentzat partidatxa, urrengoa ikusiko dugu, esan nahi dut. Ikusten zuen goian eskerna eta eskuman daudela bi borobil. Irazten duzunean partida bat. Jartzen da gorri edo urdin. Beraz, zehazten badugu, galtzen badugu gero agian diko dugu beste bat. Junkrat, madarikatua. Este combate no ha acabado. Ez da amaitu ez. Oh! Mei, osea, hil zaitez, mesedes. Adio. Ez dago mei baino pertsona... Pertsona goi karregarik ez dago, mei baino. Ez que gorroto dut pertsona hori. Baina bai jokoan eta bai guztian. Eta horrein abiltzen dago nana, eloreari begiratuta gehiango zen zaidana. Hor egon naiz kriston defentsa egiten. Kriston torretan, a ver. Nunca me rendiré. Pasen. Vale. Bueno, zerekin behintzat hasi dugu. Baina ez partida, Diva. Bai, dibaekin joango gara. Juego para ganar. Toki berdinean, espero nuen agian aldatuko zutela. Lekua batzutan gertatzen da.
tienes a Mei, o sea, Juan Picuta, o sea, uff. Edo jokoan gehiengo gorrotatzen duen pertsonaik Mei aparte. Besteak, ba, bueno, batzuk dira astunagoak, besteak, baina eske Mei deabru baina asko ere okerragoa. Agrupaos para un ataque especial. Esto sí que es quedarse frío. ¿Qué le molesta? PM activado. Tiempo extra. Captura el pozo. Una ayuda no vendría mal. Wow. Dugu ez. Los enemigos resucitan. Preparaos para un nuevo ataque. Meta preparada. Vuelvo a empezar. Ay. Ah, bueno. Seguro que hacen trampa. Orisa conectada. Ronda 2 perdida. Egon da pur bat. Okerrago. A 1. Ahora verá. Bueno. Demostraré lo que valgo. Toma armadura.
Vale, hau beste mapa bat da. Grezian 3. Baina, bueno. Gazen Brigittekin. What? Hartatu da hor. Esto es parte del proceso de aprendizaje. Bai. Arroze guztien baten dizut horretan, Brigitte. Estetikoki eta asko guztien zetan pertsonai. Horietako bat. Estoy tomando el objetivo. Venid aquí. Bueno. Hobe da, pertsonekin partia askarretan frogatu, partia kompetitibo batean frogatzea baino. Hor ja, jendea da purbak toksikoagoa. Baina, bueno. Toma ya. Ay, bueno. ¿Esto me servirá para mejorar? Gainera berriten aita da ipotxa diruduen pertsona hori. Eta ez da ipotxa. Ai. Guazen. Maestro y alderito. Guazen, a ver. Ia no txartu ikusten bagara. Protégete con esto. Ez du dela denborarek izango. Esto sí que es... Ez. Puedo hacerlo mejor. Agian bai, Mantentzen batu gure plaza hor. Bueno. Nahiago Brigittekin hemen apur bat entrenatu. Pertsonen kontra, gainera. Hau. Ze pena, egon gara oso ondo borrokan. Esto es parte del proceso. Hendi gure esku dago... Edo ez. Vale, oso ondo dago. Gainera Brigitten maza. Bueno, bala uno. Ez dut... taldekideak. Jugada destacada. Zela puntutxo gehiago guretzat.
Bueno. A ver. Ez da pentsatu ere. Igo marga niveles, ez? Ah, igo gara lehen. Ah, bueno, vale. Bai. Bueno, a ver. Diva eta Aserekin. Vale, gero gortuko ditut. Bi horiek eta guatzen bi kutsatxo irekitzera ia sorterik daukagun edo ez ikusteko. Lehenengo kutsatxoa. Vista previa. Kaka. Eta igarren kutsa. Bi kutsa dena kaka. Bueno, laguno, kutsiko dugu hau. Hemen, espero du gustako esan zeizuela eta horrengoan gehiago. Agur.